Gaurko Alabazan saioan, oindala 3 hamarkadatako karnabalak. Kalean oso jende gutxi topatu dugu aratuztetako jantziekin. Goizean, hori bai, ijito ederrau agertu zaigu portalo inguruan. Ikatzezko begi eder horiekin eta urteak ematen dioten graziarekin liluratu egin gaitu. Marikruz Etxebeste jaiotzez oihartzuarra genuen ijito panpoxa. 10 urte daramatza mozorrotzen eta eskua irakurtzen ere ondo dakiela frogatu du. Ez dakiuna da eskua irakurten ebenarek saritu izango zan zenbakisa asmaiteko gaitasunik baete eukan. Zehalakoak be bautzen sasoi hartan, edo hori esaten ebeinak behintzat. Bueno, zer da hau, bidente honen kontua, esan dauela hemen premiso batokako dela, o zer da hori? Bueno, Madrilen, un bidente esan dauela, bola baten ikusi dauela numerua, hau numerua da. 54.392. Da gero, direzio generalara deitzu, da esan hauen Mondragon 1 dauela. Da, etorri ziren Madriletik, kotxe poder zelanda, haundi baten, da, eruen hauen 200.000 peseta. Da, bueno, ez dakigu urten badau, ederto, danendako, baina mendabil gauz. Ez dago esan ze premisio dan, ero ez dago esan ezer? Zeko dala lehengo premisua. Así que hor gauz dano pitxoitzen, así que... Apunta un numeru ahi. Ze moduz dabil, saltzen oinarte numerua? Baixan dana saldu da. Zer moduz karnabalak, oinarte? Ondo, bili gara. Orain arte unbiekin eta bili gara eta, bueno. Zuzu, beste herriekin konpareuta eta zer moduz arrasaldeko karnabalak? Galtzen doazela uste dut, bai. Eta zure ustez, konbeniko zan zapatura pasetie? Martizen nien ordez? Nik uste dut asteartean izan bezala. Bai. Eta ze asmo dokotzu, gerorako, farra gabien edo, bai. Bai, afaria daukagu eta gero jarratze bat. Ni normal nau, bai. Bai, egunero ebitzen zari hona. Bai, lapurre gara, bai. Gaur gainera pentsa zuzenba gauza, lukurtu ditugun, Eta gurekin kontu zibili bezari, poltzak eta dena desagertu itxen da, kontuz, Guet gara olako tonto izan aritzen disfrazetan, eta gu... Eskalota dena itxen dugu, pentsaizu, Jametxo dugu, dena. Ja, orduen normalien hola jantxita faten zara. Bai, guzgat disfrazan delako txarrara, gota disfrazetik txarrara da, Bai, Disfrazau! Gure oso arriskutua gara, kontu zibili bide. Zer moduz girua? Zer moduz girua, arzaten gaur? Ondo, momentuz behintzat, gure lapurketak ere onak izan di. Bueno, adelante. Vale. Zer moduz karnabalak? Ondo. Eta zergatik disfrazu zara zorgainena? Ezagit. Eta gerorako ze plan dokotzu, gabien juarra edo... Ez, etxera. Etxera? Bai. Zaga, bakarrik atxaldian ibiliko zara kalien? Bai. Eta ez zara presenta bier konkursora? Ez. Disfrazen konkursora? Ez. Zeba? Ezagit. Zago zogorik? Ez. Zer moduz karnabalak? Ondo. Baina ez ezabizo, kamuturra ikusten edo? Bai. Eta gerorako ze asmo dokotzu? Zein biozu, kumiek, kale, lagunekin? Ez, Juan kalera nire aitakin. Bestela, beste herri batzukin konpareuta, ze moduzko adiez arrasateko karnabalak. Egon zara beste leku batzutan? Nun? Aretxabaletan. Eta zentzu diez honenak? Aretxabaletakoak edo? Arrasatekoak. Bai. Nire pipikaltas largas. Eta zuek? Galete ben. Zu, Serena? Mora. Eta zer moduz? Ondoz? Bai. Gero zein biozue? Kalera joan. Eta egon zarie beste herri batzutan karnabaletan edo bakarrik arrasaten? Nik hemen arrasaten. Nire bai. Eta uste duzue ondo daudela hemengo karnabalak? Bai. Jagoiana. Jagoiana, eta zu? Nere ama. Baina Serena da disfraza? Pirata. Eta zu? Goku. Goku. Goku, eta zer da hori? Telebistakoa. Eta zu? De payaso. Eta zergatik jantzizara de payaso? Gustatzen jartzelako. Bai. Eta zu? De txinita. Eta hori zergatik, guzteta jatzu txinen jantziak, ala? Bai. Eta zer moduz bestela, ondo? Ondo. Eta gero gabien zein biozue? Urte. Barranda, nortik?
tabernetan eta holan? Ba. Dirua badau. Dirua badau bai, ezta? Dirua badau. Bale, eskerkasko. Gaztetatik parrandan, umetatik isa, eta hori pasaiten da, gaztarua taberna irimunda, nausituta bihurtu kirolari. Goizean ez badugu gauza handirik ikusi, arratzaldea kolorearen festa izan da. Bazirudien hortzadarra 1000 zatitan apurtu ondoren, mozorrozutako guztien jantzietan zabaldu direla haren koloreak. Hirurak inguruan umeek eskoletarantz jo dute, kalean gora pantailako hauek. Pozik baino posiago, ikastolan sartu eta mozorroak elkarri erakusten aritu dira. Zein baino zein politagoa. Disfraz rekurrentia karnabaletan Sevillanena duda bai. Baina badia mozorro moduan bizi ez da hoinak be. Jende asko hurbildu da gaur Uriburu kaleko amabira Andaluziako etxearen inaugurazioa. Sarreran jerezko ardoa eta pintxoak. Barruan jendea ia ezin kabiturik. Xabier Bengoa, kultura batzordeko zinegotziak ere animo hitzak izan ditu guztiontzat. Rozioko Ama Birjinaren egunean inauguratu nahi zuten, baina ezin. Hala ere, gaur egun seinalatua izan da Andaluzia osoan hauteskunde eguna delako. Ramon Vega, Euskadiko Andaluziar etxeetako koordinatzaileak ere hartu du hitza. Andaluziako himnoa abestu dute. Bati baino gehiagori negar malkoak irten zaizkio. El pueblo de Andalucía, nadie sabe lo que encierra, nadie conoce su alma, ni el interior de su tierra. Como soy andaluza, hoy canto con alegría, para ver que en Mondragón hay un trocito de Andalucía. Blanca está la Huelva mía, llena de barcos de vela. Verde está el río en Sevilla y el parque por primavera. Qué blancas son las ermitas de la tierra cordobesa. Aunque llevamos aquí en Mondragón viviendo, bueno, en Mondragón, en Arecholeta, en Escoriaza, aunque llevamos viviendo ya pues unos 30 años, el que más y el que menos, pero la nostalgia de la tierra todavía perduraba y bueno, un buen día decidimos, pues eso, llamar, convocar a los andaluces de la zona y ver si había posibilidad de hacer un centro de este tipo. Bueno, el resultado se está viendo, después de 2 años, pues el centro está consolidado
El número de socios pues no es infinito, pero casi. Ya somos 400 los socios que formamos nuestro centro. Hor pasau bintza, Rafa? Laureun infinito andaluz. Eta hau izango da Andaluzian topauleken zugei txikinena ezta. Hortik aurrerakoak danak. Arratzaldeko laurak inguruan, umeak eta ezain umeak arbolapetara aldera hasi dira horbiltzen. Atzeratu da irtera. Bitartean, ederto entretenitu dira umeak, askotan telebistaren kontu ere. Oneina disfraza da. Beste oneina ez berriz. Helburua Santiago Bidia. Alto de Puyo horretza aliatu ginen, iguardiko ordu biterdetan, 150 berroi kilometro inda aldapadanak iota, atxaldeako ia goitibera zan, baina aliatu ginen, da hor urbia bezalako bentatxoa da, eta euran artean bi andrak lan egiten daue, eta egun batzutan asko, da beste batzutan bat ez dauke, baina egun hortan itxuria danez asko tokatu ginen. Eta aliatu nintzen, da bazkaltzeko eta esan zion, ezin lehike, zertik jatena badau, baina ikusten duzun bezala, sukaldean ezin dugu abastoman beteta dau, eta ikusten duzu ezin lehikela. Eta nik gu ikusita, banekin beste 100 kilometron eziken dukela ezer, naiz da goitibira izan, eta esan nion, nun bai jan behar dugu. Eta orduan esan nion, hau ikusten dut lan askoak guzela, baina ni zue bezala xe ostratularia naiz, eta zerbaitetan laundu nahi badezu, eta esan nion, hemen jasoko bazen du zerbait sukaldean, eta orduan, beste Andre izan zio, maio zuni petu bat, da, mantala jarri ziten, da, antxe, prater danak arbitu nizkien ordula orden baten, eta esan ziren, oain bazkalduko deu danak, eta, antxe bazkalduko den duen. Sopa de moras, masustan sopia, gero platenu eta gazagarra, pitxen bat glasieuta, estipik ematekin, estixakin, bai. Gozia gehatu ziala, seguru. Euskaldunok oroar, eta arrasatearrok partikularki, tripazai eta jatun honeko ospe irabazia dugu. Ez dakit norainoko errealitatea den, baina behintzat sarri asko entzun eta konfirmatua izan dugu baieztapen hori. Venga, guazen! Ea ba! Bat, bi eta hiru! Ula! Oso pikatza da! Pikatza ba! Azukrea falta zaio! Azukrea falta zaio! Lasai, hortarako hemen gure Robin Hood! Basotik ekarri du! Azukrea! Ekarri Robin! Hor dago! Ematen du lechuga bat dena berde! Lechuga berdez! Robin Hood! Txalo bat! Robin etxako lehatena! Azkelena!
Hoxe ingo dugu, bea ba. Ula, dena barrua. Dense busketa bat! Zetxotxolonzio! Txarren agia gero gerako. Nastu inda. Nik eman diolak. Nik eman diolak. Macumba defendo. Apa, Australia. Traffic egin gabe, Alako payaso honik seguru ez zeuela zirko honetan. Alako payaso honik ez, eta animalixe ugari, aldatu dia gauza gurtiekin. Zer zabiz, kompetentzia itxen ate beri? Bai. Eta lan asko dauketu? Jo, pila bat. Nondik atara oso gauza guzti hauek? Bai, nik inditzu nire super... Super zer? Ba, elektron kosakin. Zaitxu inoak lagundu, olako zerak itxen? Ni bakarrik. Zeinak egin dau traji hau zuk, ero norbaitzen laguntzak egin inoak? Amamak. Amamak egin jau? Garraitz eta zeren azoiaz jantzitxo? De payaso. Eta hau traji hau zeinak egin dau, zuk egin dazu, ero norbaitzen lagundu zaitxu? Neraman laguntzaz. Indozu? Zer moduz pasatu oso atzaldia gaur? Ondo. Zein dozu ikastolan? Jolastu. Eta zer moduz agitz pasetan hemen? Ondo. Ondo, zein dozu gaur atzaldia? Jolas. Jolas bakarri? Eta jan. Jan, bebai. Noiz pentsa dozu traje hau jastia? Egun osorako pentsa dozu jastia hau? Ez. Zeinak egin dau trajea? Zuk? Erosi. Maria, eta hau disfrazau zehena da? Ez dakit. Ez dugu izanik? Ez. Eta zeinak egin dau? Zuk ero norbaitxek lagundu zaitxu? Ez, nire dengo zeinak egin dau. Zure dengo zeinak egin dau? Bai. Zer moduz hasi zen pasetan? Ondo. Zein jozu gaur matzaldia? Ontxe bertan, irten gara. Ontxe bertan? Bai. Eta bintzen dauketzu, horietako asmu ero ez? Ez. Ondoni. Eta zeren azoiaz jantzitxa? Goku. Goku? Eta zeitzen dau Goku? Burrukan? Bai. Zeinak egin dau jantzia, zuk ero norbaitxe lagundu zaitxu? Ez, eman. Eman injotzu be? Bai, zein jozu gaur ikastolan? Jolas. Jolas? Eta bintzen biozu hemen, zezenara urten bizara? Baina soka muturra bakarrik ez.
Garai baten txekorketak bebai arrasaten, torero gaztiekin. Ez, honek be ez eutzen mozorrotuta. ¿Y toreáis muchas veces? Pocas porque por aquí está muy difícil. Por aquí por el norte está muy difícil y vaya, alguna cosa que sale así, pero está difícil. ¿Qué tal lo recibe la gente en las plazas que habéis toreado? Bien, no, la gente sí se vuelca con los chavales porque no nos ven así un poco... La gente sí se porta bien. ¿Esto da dinero? ¿Dinero? Nosotros nada. Nada. Yo 15 años. ¿Y cómo se te ha ocurrido meterte a esto del toreo? Pues cogí la afición cuando era pequeño. ¿De dónde has cogido la afición? Yo de ir a ver los toros y de acompañar a mi padre cogí la afición. ¿Y cuál es tu sueño en el mundo del toreo? Ser torero. Torero y llenar las plazas grandes. Por supuesto. Iluntzean jende ugari kalean. Sebero Altu eta Portalo inguruak lepo eginda. Batzuk lanetik urten, aldatu eta umekin gozatzera irten dira. Adak, pailazoak eta mexikar simpatikoak ez dira falta izan. Arrasatek Londres ematen zuen. Arabiarrez gain, piratak ere ugari. Indiorik ezin falta. Honek alde egin du martutenetik eta han jasandako egarriak asetzeko asmoz ondo hornituta doa garagardoz. Poliki-poliki, tabernak hasi dira tribu guztietako jendez betetzen. Gitarjole poetari ez zaio mireslerik falta. Beste sorgin itxusi hau, Zugarramurditik etorri zaigu. Asko geukotxu egustoko karnabalak, baina danek ez, hori bezan bia da. Honek aleko fiestok eta honek ezo genbixak ez du sekulemun. Bapes. Sekule bez. Ze pentseta gatzu, gaurko gazte Donde bakarri nagoenien etxen horrek arran dano joten ibiltzen az. Joten? Horrek arran dano joten. Eta bezinu ez esaten daue.
Horrek zonik azebeian. Andri etxin ez da honi gota jut horrek. Ez dela azartu ja gota horrek dano jotan eusten az. Gordaz dunba bate hori Euskal Herriko dunba geharenak. Frantzide ikarri jea. Da beste arran bat Asturiazti Picos de Europati ikarri jeugeta. Uña 15 urte 2000 pesta pauta. Uña 15 urte. Dordaz Euskal Herriko dunbai geharenak. Da beste bat soldau negule ekarri zeheti naparru lezakatik. 10 duro paute orduan. Untela berrota 10 urte. Zenbat arran dauketu esan duzu? 105 bat, daz, 105 eo 6. Soinu politxo joten daue? Bai. Bazen, entzuteri. Hau entendi uteko mendixen ibilbida, mendixen hanaik kalien da eskolanik ez ibilik uget ez da ikesten hau. Mendixen loin, dan entzun, danik honaik danok ezagueta jut. Honaik hemen da zenak eta hor mendixen deusen da zenabe danak. Danak ezoketa itxezu? Geixena, bai, bateaz besti danak. Baina hartako kanpun loin bida, Ja. Eta nerutako balego isoauko, Mondrauko parrokiako organu baino, Eta kanpai soinuok ze iragarteko? Zeintzu dia Baiarako karnabalik ezaunenak? Areikin gorko despedidia. Hala izan zan, datorren astera arte. Todo aquel que piense que la